Grabatzen ari garen unean gaueko 11:28 minutu diren honetan, Altuna hirugarrenak eta Peñak Eibarren jokatu duten Lauterdiko txapelketa nagusiko bigarren jardunaldiko multzo honetako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu batetik Jokin Altunak pasaden astean Iñaki Artola gainditu zuela amezketan eta Jonander Peñak Aitor Elordi gainditu zuen Bilbon, honen bestez biak gaurko norgehiagoka honetara garaipen banarekin iritsi dira, baina egia da batetik Jokin Altunak irabazten bazuen jada zuzenean final erdietarako txartela eskuratuko zuela, atzo Iñaki Artolak irabazi egin baitzuen, eta aldiz Peñak irabazi izan balu, dena airean geldituko litzake hirugarren jardunaldirako, baina Jokin Altunak irabazi du 22 eta 11ko emaitzarekin, 23 tantu egin behar izan ditu norgehiagoka irabazteko, gero aipatuko dugu zergatik eta horren iruzkin txiki bat ere egin nahiko nuke, baina lehenik eta behin pilotaren inguruan hitz egin behar dugu eta pilotari dagokionez Altunak gehiago izan da. Norgehiagoka hasieran Peñak sakearekin asko asmatu du, hortzeukan bere gakoa, sekulakoa ematen dio sakearekin, abiadura handia sartzen dio, eta sakearekin hasieran min egin dio Jokin Altunari horrez gain, eta azken partidetan ere ikusten ari gara Jokin Altuna norgehiagoka hasieretan nahiko kamuts hotz bezala ez dela ongi sartzen partidan, eta hor zazpinakora arte edo horrelaxe izan da. Gero ordea joan egin da, amezketarra. Erabat joan egin da, erakustaldia eman du, hortikan aurrera Jokin Altunak ikeragarri, jokatu du ikeragarri, eta Peñak ere pilota batzuk galdu ditu, baina ez dio nahi bezala jokatu Peñak puntu horretatik aurrera. Hasieran joko oso bizia ibili dute eta hori Peñarentzako askoz hobeto zen Peñarentzat hori, askoz mesedegarriagoa zen Peñarentzat, baina gero ja Altunak norgehiagoka bere eremura eraman duenean, bere gunera eraman duenean, erabat hautsi du eta Jonander Peña ezerezean geratu da hortikan aurrera, ez dizkio kilimak ere egin une batean harrapatzeko, eta benetan hortikan aurrera erakustaldia eman du Jokin Altunak. Esan dugu, 23 tantu behar izan dituela irabazteko amezketarrak, eta alaxe izan da, izan ere, 21 tantoan, 21 eta 11koa ipini du, 21 eta 10koa barkatu ipini du Peñak kormabiko baten ondorioz, eta hor zuzenean Jokin Altuna aldageletara sartu da. Laizterka batean, medikuari eta baimenik eskatu gabe, medikuak aurretik kantxan hartatu baino lehen, eta araudiak dio, lehenik eta behin medikuak hartatu beharra daukala kantxan, eta medikuaren baimena behar duela aldageletara sartzeko. Jokin Altuna ordea zuzenean sartu da, eta atera denean epaiek epai zuzena eman dute, eta gaurkoan Jokin Altunak norgehiagoka ona egin du, baina behar bada adierazpenetan ez du bere egunik zintzoena izan, gauza oso erabat lekuzkanpo zeuden gauzak aipatu ditu, esan du azkenengo boladan txorakeria asko dagoela, batzuetan epaiei protagonistak izatea gustatzen zailean. Nik uste hau ez dela protagonismo kontua, hau ez da protagonismo kontua, epaileak araudia aplikatu du eta behar bada ere aplikatu du, eta hau gauzak diren bezala izan daiteke, Eneko Labakak Jonander Peñaren botilleroak eskatu duelako, erreklamatu duelako hori ez, baina bestela araudia zuzen eman dago, eta horixe Jokin Altuna final erdietan, honek Aitor Elordi txapelketatik kanpo utziko du, eta jada finkatuak daude datorren asteko
Eusko Label Txapelketako lauterdiko finalerdiak bi norgehiagoka izango dira erabakigarriak, beste biek ez dute inongo eraginik izango, batetik Bermeon jokatuko dute Ezkurdiak eta Jakak, eta Beotibarren, Tolosan, Artolak eta Peñak. Partida ederra izango da biak, partida ederrak, baina Artola eta Peñaren arteko hori ziur Tolosako Beotibarren erabateko beteka izango dela, eta benetan partida oso erakargarria. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.